zuk eukizen duen arazo bat drogakin, bale, ze momentotan hasi zan hori, ze gaitxi? Alkola kontsumitzen hasi nintzen 15 urtekin hola, eta gero droga kontsumitzen 16 urtekin hola. Esan ziren, como urrengo astean ingresatzeko Malagan, esan. Ostras, kolpe itzela. Osea, esnatzea, lehenengo gauza inberdezuna funtzionatzeko, droga hau inbertzea. Ze momentotan heldu zinen ikustazugan, eragin psikologiko? Lo iten saiatzeko, arrasto bat hartu bernun, zeba, bestela kriston zurreko minanekan eta malpoka azten itzan. Hemen debatea da ia kontsumo bat arduratsua izan daitekeen. Zu lortu nahizuna da, zure gorputzatik anea baditzia. Ja. Orduan ja ez da kontsumo responsable bat. Inguruak nola tratatu beharko luke, zure iritziz, alako arazoa duen pertsona bat. Bakarrikan guztia. Vale. Rekaia eukin unean iritsi zan momentuan, bakarrikan ikusi nintzala amare bai etxetikan botasin egun batean. Esan, hostia, eske mobila hartu, da bai, ez da gizien bat kontaktu, baino eske ez da gatzeinei deitu. Ke fuerte. Malaga izan zen lehenengo laguntza? Bai. Edo lehenengo eskapea? Nik garbinekan, area jun bernula, porque hemen Hernanineo bategorrietan lehenengo fase aldala akogida, garbinak, oida behatziterretatik bosteta eta gero zure txau. Eske... Nik garbinekan, enekan, fuerza de voluntaria... Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan sabes. Hola, Kari! Betxe gaude beste atal batean. Beste atal bat benetan zabizen, eta zelakondo gau esan, eitzik. Bai, oso ondo, baina badago gauza bat, Zer? aztoratzen ari nagoena bastante, eta da maiko eskina hori dagoela, bai, arrugao. Listo, orain bai. Ez baina eske... Orain bai. Bai, zuk ikusiko ondo zen nik ikustot. Baina, bueno, barrendak erifiniko ondo. Lentillak jarri dizkizute. Bai, baina gaurrena lentillakin. Zeba? Bueno, sin más, gaur ez dut ipini. Hor ez ditxoaz ipini. Ah, vale. Ez que, lentillak erabiltzen hasina, baina eguneko ukitxotxoaz, zato tipo, bueno, gaur lentilla proboko itxuaz. Bixer igual, antijukin. Vale. Osa, ondino, nabil, insertzinoien. Vale. Insertzinoien. Insertzioaren, pues bueno, ondo geratzen da. Ondino, nabil... Inserzion, bai, inserzioa. Ja, ez, baina... Nabil, lentillen mundun sartzen. Nola ez, ulertu baduzu, da... Ez teuke zentzu. Ez dagoelako. Insertzinen, ez dakit neupen nundik atadoten. Gauzida, igual, 10 ordu dara jazela amen estudixun. Ja. Eta igual, ja, insertzinei ezagotela... Bueno, total, lentillen mundun sartzea. Bai. Aurrekun, lehenengo zipin ditxun lentillak. Bueno, Bai. lehenengoz ez, baina, bai. Denpora muga luze baten lehenengoz, eta ostras, gero ezin kendu. Benetan? Bai, gero ezin kendu. Eldu nitzen etxa, gaina zagardotegiz eta gero, berandu, urrengo guningoxa esnatu binitzen, eta ezin kendu, nila soratzen, nire pixuki diklo, total, sartu nitzen YouTubeen, tutorial, cómo quitar las lentillas. Horretxaz, tutorialaz niola. Con mucho cuidado. Bueno, alako baten, kendu nitxun begixe gorri, talota, eta urrengo goxien zena, bueno, gaur descanso, eta torren astin barrirazikona probetan. Oso eskasa. Da, tipo, hola, ez? Baina ez lehen gai... Karo, eski momentu aten txatxamurkadi, monotzen begixai. Bueno, total, eitzitxu, zuzen zapolitxoi. Pues ondo, ez esako dizut. Gauza gutxi dauzkat kontatzeko, aste honetan gomendatu nahi nizkizun bi gauza, Zer? entzulei ere bai, ziur horietako bat ezagutuko dutela, eta da Olaia Intziartairen Zerrautxa albuma. Bai. Duela hilabete edo atera zen, baina eskenago inbukle. Osea, atera du, vamos, osea, zulotik atera du. Bai. Oso Olaia ona. munduko onena. Ondino, ez dut entzun oseik eta pendiente deuket. Baina Olaia, bueno, eske Olaian gandik, espero alneban. Bai. Olako nivelazo bat. Bai. Total. Eta gero bigarrena da Mikel Pagadiren Bizita liburua. Bai. Ei, pendiente hori be, Bai. Aurrekoan egon nintzen, bueno, senide bat ospitalera lagundu nuen, eta han itxaron gelan, esan nuen, bueno, pues dauzkat hemen 2 ordu itxaroteko, liburu bat irakurriko dut, eta hartu nuen Pagadiren Bizita. Eta, karo, ospital bateko itxaron gela, ez da oso, festarako lekua. Eta, karo, bere liburua irakurtzen, humorezkoa, ni barrez irakurtzen, ezin nuen barrerik ez egin. Así que, bueno, apur bat komikoa ere, liburu horren irakurketa, itxarongela batean. Ba, ontxe zatozula itzi, ni gomendatuko asinazlako ontxe, eta momentuz, atrapaute, nire minaren etxean, Inigo Antzorragik erregala usten liburu. Baina hori aspaldikoa da, ez? Oindala gitxi erregala usten, baina lehenengo nire amak esasten, nina dut irakurri lehenengo, Danielo, bale. Eta gero ja ni hasina irakurten, eta,
benetan gomendatzen zuet. Bueno, ondin ez dut amaitxu, baina kontetan dau oso historia fuerti, humore pintzelakin bebai. Baina zeren inguruan. Ba, bueno, berak eukidan depresio bat, Vale, bere buraz vale. beste itxen alegin duzan, bueno, Vale. kontetan dau oso historia gogorra, baina daz unekadak, kolore unekadak, eta Aha. oso guai da. Oso Vale. gordine da liburu, baina, bueno, nitzako, merezia. Vale, oso ondo. Nire minaren etxan, Inigo Antzorregi. Oso ondo. Total, eta hau esan da, aitzitxu, zer datorren bi aste barru? Ostras! Gaztea sariak. Bai. Eta zuen urtebetetzea. Eta gure urte bete. Egun berdinean uste dugu dela, Eta nire Belgikako lagun etorriko da seguramente, eske hori beste meloi bada. ¿Y qué vamos a hacer? Ja, ba, gaztea sarix eta etorri. Ah, bueno, posible du. Eske, gauzi da, karo, toponeban Edurne Garmendia pasiutan, gazteako lankide bat. Eta esazten, gaztea sariak martxoak zeidanik, ai, ama, nire urtitan da oianen urtitan. Ta justo nire Belgikako lagunek idatzizten, zeben txantzatzu zure urtitan Euskal Herrire juten bana eta hor pasetan botazte burudanik. Ba, edartotxu. Ba, hartuko txas buelo, no seke? Bai, baina ez tozte geisha ezer esan. Ordon, ez dakit hartu txun buelu, ez. Ba, galetu hartuko jozu itxun, igual. Galetuko tzet. Hartuko itxun, ez, nik esan otzen etorri leikela. Bi aste falta dira, Bai, Guk dakigula. bi aste falta di. Kalkulua. Eskataren txoa grabetan ga, baina bai, bi aste falta di. Nik gogo handia daukat gaztea sarietarako, kotilleorako, batez ere. Ze hemen duela atal batzuk esan genuen, bezakit, aurreko ataletan edo urrengoak izango diren, jo ja no sé. Bai. Esan genuen, salbame edo salbanazazu atala hasiko genuela, eta alako eventoak badira, kotilleo lekua. Ba, proposatzot, gazteasariak eta gero, hartzi, gazteasarixetako pertsona saltzeruena, gonbidatzi ona, eta itxi atal bat esklusibu, de prensa rosa. De prensa rosa, bai, total. Eta pitidu mostute. Bai. Pitiditzu bai, baina beste asko ez. Bai, ala, aurrekoan, vale, ez gara super ezagunak, baina jendeak ikusi egiten gaitu, vale? Bai. Eta YouTubeko visualizazioak ikustea besterik ez dago? Karo, zuk pentsa, Kilikiren atalak igual dauzka kasi 7.000 ikustaldi, Ja. eta nik diot, 7.000 pertsona, galdera bat, nortzuk zarete? Egisa gure hartin aste garela komentetan, horren ingurun pentsetan aste garenin, esatogule, ostras, eske inkontzientiga, berez, ze 7.000 ikustotolan zifretan, da esadot, bueno, zimazeina, ena kontziente 7.000 pertsona zenbat izango litzaken nolan aurrez aurre ikusiko banitxu. Ja. Eta beste gauza bat, porque, Zer? claro, 7.000 pertsona, eta lesakan adibidez, paratu gintuen hor kalean Espiritu Santuak ere, baina gero, entzulearen galdera bidaltzeko, hemen inorrez da podcasteko fana. Jo, Osea, no, jazta, onarte. Basta, ja. Kalatzetik, esan barruen. Kaletik paratzen bagaituzue, eta superfanak omen bazarete, mesedez, bidali, entzularen galdera misero bat. Benetan zabizabildua gmail.com, porque jazta, bestela podcasta bukatu da. Gauza bat ingeu, entzulearen galdera bidaltzen da benantzako, sorpresatxu bat ingeu. Ez dakigu ondino zein. Pues de repente, enseñar una teta. No. Ez. Ni emotikono bidaltziolan. Bueno, bi, zuko geitabost. Zuko geitabost. Hau ere, kontatu hau. Vale, a ver, es que ez dugu denporeik, baina bueno, harin kontaukot. Kontu da. A ver, ni pertsona kariñosina, eta irekixena, eta danakin olaku. Bai, simpatiki. Vale, simpatiki. Eta kontu da, aitziberri eta oian igrasixe itzien, ze bengo konbidatu ginuzen beran kontzerto bata, bialduzkun karteloso aukeratzeko pilo bat herri, kontzertuk emoto itxusenak, eta Eskerrik asko bengo, eta Juan, bengoren girako kontzerturen batera, Juan Bai. y Pedro. Bai, bueno, hori da, kontu da, bengok bialduzku zen pilo bat herri, eta guk aukeratu gendun Baiona. Sarrera gratis, eskerrik asko bengo, ez dakiz zer, eta idatzi notzen eskerrik asko, bengo, bengito, bengo, eta bialdu notzen 25 edo 30 emoji de la emoción, zanan, zelako maju, Bihar da kontzertua. Vale. Perfecto, bixer goiez Baiona. Gure falta dut, gau ilunetan. Baina hori tata nada. Biena, bengore badago. Ah, vale. Bai. Ah, vale. Bai. Bueno, total, bengo, bengito, bengon, bixer ikusikoa, eta... Entzularen galdera. Galdera hau idali digu, espérate, nola. Amaia papaiak. Amaia papaiak! Ia ba. Kaixo, zen aixo dezu, zure lagunek zure pentsamentua irakurri alizatia, edo zure interneteko historiala ikustia. Momentu hontan nire lankidea. Bai, ez duzu behartu galdera egitera, osea, berak nahi izan duelako, egin du galdera, bai? Miramonen Ez da karita... Miramon,
Miramonen garitan ipiniko tolan pase berezi bat, eta hortik pasan dan pertsona bakotxak sartu alizeteko bidixu grau bidagun. Bueno, gaur eukikeu, Ander Zumeta. Ander Zumeta. Ainitza Zumetan, nebi? Bai, oso ondo. Bai, bibazuek saioan ikusi genuen drogekiko adikzioa, drogeko zuen adikzioaren inguruan hizketan, bere bizipenak, bere ibilbidea eta bere lana, adikzioa superatzeko lana eta gizarteratze prozesuan dago, eta bueno, berak gauza asko kontaktuko dizkigu, eta ia, gustatzen zaizuen. Gitorri emango diogu gure kintako mutiko gazte jator charmante euskaldun moreno gipuzkoar zoro bati. Adjektibo gehiago ere bat zeuden, baina hain lokitak ez iruditza aldera, berena izango da, ez jarraitzea. Gaur, zuk, gonbidatu ezenekin munduko podcast honenera zentozela eta hemendik aurrera superestrella bat izango zarela. Hori ez da importantea, baina esan nahi genizun, por decir algo. Torrakeriak alde batera guk zugandik eta batez ere entzuten gaituen edozeinek atalontan orain arte ez ezaguna izan duen errealitate bat ezagutuko du. Eta gu oso pozik gaude zure bizipena gurekin ere konpartitzera animatu zarelako, eta plazer handiz, ongi etorria emango dizugu zuri Ander Zumeta Goikoetxea! Ongi etorri, zakit ezagutzen zenuen podcasta. Ba, justu malenek idatzi zeanean pixka baitzen hasi nintzen, eta hor ikusi nun, porque principios, eske ni holako mundutan eta galduta ditzen naiz. Eta zeben txandatzun lehenengo impresioiek zeintzuk izezin? Segituan, irakurria segituan esan eso, hostia, interesantia izango da. Venga, Qué guai. otra cosita más, que hago. Ole, ai. Leno bentsaten uningo. Leno esan, hau flipautaz. Porque leno ere bildurare emango, no, pixka hola etorri da, ostia. Ja. Etorri da. Bale, ezazu bizitza aldaketia nada, igual hortik hasikoa. Momentu hontan, zelanza. Baina benetan. Benetan. Ba, gogorra pixkat. Porque bentsa bertan, ni, claro, egon naiz, komunidade fasetan da bezala egon naizenean, pixkat encerrauta egon naiz. Alo globo batian bezala, hortxe seguru bezala notatzen izan. Pixka kaleaka denbora gehiago ni joala, bildurak eta etortze zaizkizu da. Batzutan igual lekuzkanpo sentitzezea bezala, beste batzutan igual ansiadia sartze zaizu, tipo sozial eta ez dakizu normala da, no ez da normala da, zure buruakin barrai hau itezea batzutan, baina esate izueten bezala, eskategun batzuk oso posik nahola, porque esate, hostia, esto de puta mar. Baina beste batzutan, como que estoy apagau. Bai. Apagau eta gaina itxaltzen naizenean, osea, ni itxaltzen naiz, baina barrutian piztu itezait. Eta horrazte arraka, eta, buah. Claro. Guazen hasieratik testu inguratzea. Zuk eukizen duen arazo bat drogakin, Bai, eta alkolaz bixekin, ez? bai. Bale, ze momentotan hasi zan hori, ze gaitxik? A ber, nik alkola kontsumitzen hasi nintzen 15 urtekin hola, eta gero droga kontsumitzen 16 urtekin hola, baina hasieran normal, no? Osea, asteburu batzutan, sin más ondo pasatzeko bezala, baina gero azkenea asteburu batzuk goietan, astebururo bihurtzea, gero hortartean aztezea pintxopotetan eta sartzen, nahi gabe derrepente egunerokotasunean sartzen aztezea pixkanaka, eta derrepente entzerrauta ikusteza. Osea, esatezu esnatzezea, lehenengo gauza inberdezuna funtzionatzeko, drogau inbertzea. Porque bestela, ez zaude seguro, osea, esatezu zoze, faltazea, osea, berdet, hau berdet, bestela ez dut funtzionauko ni hau gabe, naiz ezerrez. Nik hau hartzeten momentuan, bere garaian esaten, ostia, oantxe naiz, Ander. Honek seguridade ematen dit. Hoi da, porque ez baldin bat hartzen da, enez ni. Baina eski azkenean alrebez da. Osea, ni naiz ez detenian hartzen. Ez hartzen detenian. Eta gero, klaro, gero ez da gehiago kontsumitzen azte zenean, inseguridade gehiago sartze zaizkizu. Eta orduan momentu gehiotan inseguruo. Eta orduan gehiago, eta gehiago. Koloko jagre azkenean gutxio duratzeizu orduan kantia gehiago sartzen aztea, eta azkenean deneako afektatzeizu. Zu momentu baten, aiparkatu izi. Lotuta doa honekin edo? Bai, ez da jona, zu momentu baten heldu zinen egunero konsumitza. Osa, danak, bierrako da danak. Bai, nik 17 urtetatik 23 urte arte hola, ila egunero kontsumitun. Ulertzen dut, ez dut esan nahi edo zein gazte, ez da gazte guztien errealitatea, baina egia da gazte garenetik, ni sanigatik zeingo dut. 15 urterekin, 16 urterekin ja zerbait probatzen hasten zara, batez ere alkola izan da nire kasuan,
Eta, karo, beti ere hori lotuta aisialdiari edo parrandari, asteburuak, laguna, kuadrilla, baina, claro, ze momentutan ematen da pauso hori, ez? Aisialditik lanean ere kontsumo hori behar izatera. Igual ez duzu Nik uste, erantzuna, eh? hasiera batean igual izango da, aisialdi hori lusatu ite zaizu, de repente igual, hasieran ez, baina bukaeraldeako igual ostiraletan ateatzen zea, igande gaue arteatzea, etxea saltzen, no? Vale. Nik uste igual, igande gaue arte horren beste lusatze zaizuke, astelenean, gero horren jodiuta esnatzezeak esatezu. Atxiki bat hartuko, no? Piskat espabilatzen. Bai. Ordea buruatik, horrekin gehatza. Baina, hamendik aurrea, txiki hori berko ezu. Karo. Eta astelenetan sartzen astezea pixka, igual astelen horretan ja txiki hori hartuta, horren besteko ansiadia sartzen zezu da, ja nola adikzio bat sortzen naizean, astelen osoa kontsumitzen pasatzezu, eta horrengo egunean berriz jodiuta zaude, orduan. Berdina eta bukle bat. Bai, eta inkluso batzutan, nik adibidez ezin izan ungehatu, osea, nik gabe gau arte ezin izaten ungehatu. Orduan, astelen gau osua igual kontsumitzen pasatzezu, eta astartiak ginen palmatzezu, eta hola. Da iristea puntua da azkenean, etxe iriste zela, que no sabes por dónde te pega el aire, y caes inconsciente a la cama afuera. Hor ja gaitezu kriston losa iba, eta horrengo gunean berriz. Eta zure inguruko konturetza zin ona zer realidadiaz. Bai. Osa, eskutu nahi txezendun, baina konturetza zin. Nik nire kasuan, osea, bai kalian eta bai etxean kontsumitzen nun, kalian nire lagunak ikuste zien da esate zien, osea, ezin deko laibili. Osea, ezin deko horren beste kontsumi gui. Osea, gaizki bukaukak, ingresa guai y tal. Gero etxea jutian de bai, eske horren besteko lotzagabian izan, que ama etxean egun da ni etxean de droga guiten izan da habitazio osoa, nahi gainean badena droganekan. Osea, ni pentsatzen nun, droga hartzia zala, pertsona normal batek pentsaukun bezala, kaina bat hartzia bezala. Super normalizatu. Hoi da, normalizautan, ekan ere bizitzan. Ordu ni etxea iristen itzan lase asko da, tia irikita o loke esea juten itzan habitazioa, hartzen un arrastu da, zukaldea juten itzan amakin, zukaldatzen laguntzea, o loke esea. O musika jartzen un da bilok dantzan, normalizauta. Droga hitz egiten dugunean, alkohola aipatu du, droga, esan daiteke ze droga, porque droga guztiak ez dira berdinak, ere bai, aipatu daiteke ze droga... Nik, principalki, hola, mazazpi hogei urtarte hola kokaina, kontsumitzen nun gehien bat, eta hogeita hiru urte bitartean ketamina. Eta kontsumo ohitura hauen aldaketa lotzen duzu zure momentu vital jakin bati, hau da. Bueno, batetik, esan nahiko nuke, bueno, hemen ez dakigu inork nola funtzionatzen duen drogaren asuntoak, hori aipatzeko, baina pertsona bati edo beste bati berdina kontsumituta ez dio berdinera egiten, eta adikzioa ez da berdina izaten, ez? Osea, ez dio berdin kolokatzen esan dezakegun, baino adikzioak aldu berdina izan. Vale. Osea, pertsona batek aldu izan adiktua gramo erdi bat kontsumitzen bakarrikan. Al igual que beste batek ere, aldula izan adiktua 10 gramo kontsumitzen. Vale, baina, orduan, ez das batzuk propensua adiktuk eitxa beste batzuk baino? Bai, hori nik, osea, ni joan programa guztietan esate ere bai, batzu daudela jaiotze dianetikan, que son como más propensos adiktuak izatea. Hori da. Ez tagioz, igual bere garean bere gurasoak kontsumi guintzuelako, eta ez tagit ziur, zergaitik izatean baino, bai daola estudiautake pertsona batzuk beste batzuk baino propentzu diala adiktuak izatea. Da ez duela horren besteko kantidadia ber. Hori da, bai. Osea, minimo batekin ja, lotu itei ala. Ez que niri horretortate burure, nik irudikatzot laguntalde bat, danak hasiera baten hasten dile, oitxura bardintzu batzukin, baina gero igual dauela laguntalde hortan, dauezela pertsona bi, hori baino gehixaitzen jarraitzen da benak. Osa, ja, pixkati bilbidetik urtan dinek. Orduan imaginetana, pertsona danengan ez da bela eragiten, bez? Ibilbidetik urten eta gainera bi pertsona hauek dituztela benetan arazoak, haien egunerokotasuna droga gabe egiteko. Hori da. Osea, porque beste lagunek bai, baina bi pertsona horiek ezin dute dira droga gabe bizi. Hoi da. Zenean, ni pertsona horietako nitzan, nik ez baldin manekan droga, osea, nitzan etxetik ganatatzen. Baina ustozu zoze arazon bat edo, oza, imaginau, garai triste bat zeunken eta holako zoze zeuen. Egoera bat. Aldu, osea, azkenean,
ze asko daude, modu asko daude. Ja. Nik momentu asko pasaitua esango nuke, depresioa, tristezare, bai. Horrek asko bultzatzea zuen zerratzea, no? Igual, beste batzu dake problema soziabilizatzeko da hortako bezala erabiltzeue, eta horren guztua sentitzea drogauta daudenan, da horren sozialak sentitzeiak hortako erabiltzeue kanpoan, baina beste batzu nik adibidez nire kasuan, 20 urtekin hasiko nintzen etxe barruan kontsumitzen, izan zen, depresio mundu batean bezala sartu nintzalako, baina ni momentu horretan nenekin zertzan depresioa. Karo. Ni triste sentitzen nintzen, gaizki sentitzen nintzen, eta nire habitazioa zen niretzako alo, Espazio segurua. hoi da, espazio segurua bezala sartzen nintzen hor, kontsumitzea, eta hor, arropauta bezala sentitzen nintzen. Igual kanpuan lortzen nenun maitasuna o kariñua, drogak eman itezen. Mhm. Ja. Animo hori, drogak eman itezen. Eta segurtasun hori. Hoi da, Mhm. bai. Ostras. Nik galdera bat egin nahi nizun, pertsonalitate, osea, seguru sentitzearen zera honekin, baina ez dakit nola egin, ze, klaro, zeintzuk ziren zure sentsazioak drogatu gabe eta drogatuta sentitzen zinen batetik inseguro eta seguro. Bai. Eta oso desberdin sentitzen zinen zu? Bai. Osa, ni, zan, imaginau, igual goizo zuan joa drogau gabe, Bai? eta lanetik anateatzen naiz, eta droga hartzan joa, momentu batean, no? Bai. Eta hartzeten momentuan da, lehenengo arrastua hartzeten momentuan, bizitza aldauita. Ostras. Osa, aldauita, de repente, osea, aizinan eukitzen, un día de puta mierda, hasta los huevos, te cabreas por la mínima, a lo desagradable saude, Bai. irritauta, o esta vida, hartzezu da, ya, super felicia, ¿no? Ya está. Ya todo ha cambiado, todo se ha solucionado, eta... Eta gero horrez duzu bigarrena behar, eta gero hirugarrena, eta laugarrena. Eta, hola, segido, azkenean etxea jutezea da, etxean segitezu da. Mhm. Azkenean, bukle bada. Bai. Bukle bada, hortik anateatzia, nik esatezu, Osa, nahi laguna esatezien, familiak esatezin, porque denak sekiren nola ibiltzen nintzen. Baina, eske, norbeak ez baldin bago azetatzen, beha gaizki da hola, eske... Osea, zuko Bai. hori esatiakin beha iokerro ingo jozu. Osea, ingo jozu, de, que se pire, beste nun baitea, pakian egon goana, da hor drogatzea bakarrikan. Nire, gertatzen zitzaiten, nahi lagunako aztezianian, hola pixka zehatzen, etxea piratzen nintzen. Drogatzea, porque esaten, hor, kuartan pestilloa gotakoet, eta inorrek horrez ditez ere esango. Igual, beste egun batean, etxean, azte zitzaiten ama bronka botatzen horrekin hola, da juten nintzen, kotxe hartu da, taberna batea banekin etzala inorre hongo, hortxe, gotzen nintzen, drogatzen da, hola, saltoka. Saltoka. Ze momentutan heldu zinen ikustazugan eragin psikologikuk eta fizikuk eukezela? Osa, tipo, bale, osa, ja ena benetako hander edo ja joditzena? Osa, nik fizikamente 21 urtekin hola kriston tripako minakin da zinitzen, kriston tripako mina zuhurrekoare bai, hasta tal punto de, osea, lo iten saiatzeko, arrasto bat hartu bernun, zeba, bestela kriston zuhurreko minanekan, eta malkoka azten itzan, eta ezin un. Eta, gero mentalkire bai, kriston paranoiak eta hola, osea, habitazioan sartu da, lehenengo pisoan bizina ez da entzuten un. Ander, xumeta. Ostras. Leiotikan behitzen da, inorrez, Ez dago inor. o gero ere igual, oiantza duen normal da, itzalak bezala ikustituzu ofa da, igual zure eskutan, gauzak bezala, gauzak mugitzen, amenatzen tala, gaski, ziero, baina azkenean pentsatzen zu, azte buru txar bat izan da, o golpe txar bat, edo da, Bai. pentsatzen zu, nei gauza hauek etzaizkit, ezin zaizkit gertau, porque yo soy el puta ama, a mí no me pasa nada, yo puedo con todo. Eta ez da, hola, aurrengo egunean autoengaina hoitezea, pentsatzen zu etzaizula, hoi berez pasako. Kontsumitzen ez tezea, berriz igual pasatzezu, baina eske, sortzezun nivela de autoengaño, o sea, es brutal, de manipulador, denai vuelta, nola victimizatzezean, denai nola emateozun vuelta, beiz nola etiketatzeitzun bestiak de malos, o sea, zu zehala ona, zu aizehala gauzak ondo egiten, hui denak, o sea, ikustezun momentuan, porque, aunque gaizki un momentu lucido batzuk eskan, esaten, hostia puta, la que estoy preparando aquí. Porque ez da zuri bakarrik aizean egiten. Kanpoare bai egiten aizean dena. Bai. Eta, baino,
Es que gero directamente autoengañau itesea, eta tu, Aquí no esos son los pasa nada. malos, tal, eta segi, arra, hola, bueltaka, azkenean iritsi zen momentu bat, esan deten bezena, nahi lagun asko esan zien, amendigan sartu, amendigan atea. Baina, etorri zen lagun bat esaten, bere garean Barcelona juntzan da programa intzun da, gaur egun oso ondo dago. Que esan zien, mira, chaval, es que ingresas, pues que no llegas a los 26. Nik usteet, esan ziten horrekin, se me juntó con un punto de lucidez que tenía en el momento, y echándole un par de cojones en ese momento junginan Donostira terapeuta batena. Gurasokin? Ez, lagunakin. Eta hori komentatu nien, eta esan ziren, como urrengo astean ingresatzeko Malagan. Esan, Ostras, kolpe itzela. Osea, bai, da, gaina, nik esan nio, osea, hilabete bat emaia zu, Euskal Jaiak diala zarautzen, da pintxatzen ibiltzen itzan, dian itzan bai, eta hor pintxatzet, eta hortik gero, baina utzia zu despeditzen, porque niretzako Euskal Jaiak serían como la hostia, ¿sabes? Eta, gero etxea jun, da esan nio, lagundu diak amai hau dena esplikatzen, porque nire kojonauta neon. Osea, kojonauta esateko ingresau berdetela, da ez ingresau, hasiera batean hemen proiektu enbre Hernani o ategorrietan Donosti, no hola. Ez, Malagan. Beste punta nio. Eta zure amak basekixen, baina testu inguru, basekixen tropeta zinela, hori anabazekixen. Bai, nire amak esate izute mesela kuartuan denan ekan hor. Nire amak ikusitezin, nire amak ikustezin, zurras txuriakin, ez da ize, zukaldian tal. Nire amak gaixua... Berak ere sufrituko zuen, Bai, nire amak asko sufritu. Ori... Bai lehenue eta gero programa neon naizen bitartean, porque también he dado... Eta zelan espliko zontzen hori da noi? Baina naiz oso ondo gatzen nola esplikau nintzen uniko esan Malaga jun berdet, lagunak initzen dut, terapeutak initzen dut, fetxa jarri die, eta negarrez hasi zen. Hori batzen ezula pixka, baina ez da... Eta gatola oso garbila nola izan zangoatzen ezen esan etxeko zukaldean. Negarrez, baina igual pena sentimendu bat baino, igual ilusioarekin, claro, de ostras, konturatu da eta aldatzen hasi nahi du bere bizitza. Bai. Azkenean ez da drogak indakasun arazoa bakarrikan. Ze kristo izan montatzen zure bizitzakin, nola izan dena porkulota behaltzen, osea, diru gastu batzuk, dena multa beste aldetikan, beste zea lanetikan bota, bestetikan tal. Zure harremanak adibidez, demora daukagu oiane? Ez, vale. Gero jarraitxuko gu. Bai, edo gero egingo diot, bestela. Vale, vale. Gero harremanak, que no se me olvide. Vale, apunta bengu. Vale. Apuntatea, inguraren laguntza da, baina bai, apunteko tarra. Bueno, goaz, Arrosaliren tartera, eta oraintxe gaude. Arrosali, gastroenteritiza baino kerragoa den robota. Bueltan gaude, eta orain Arrosaliren tartea daukagu. Ez dakit Arrosali ezagutzen duzun, Ander? Ez. Zero, hobeto. Hobeto esatzen esposo. Vale, entzungo dugu, zuretzako prestatu duen audioa. Mal. Kakitas bonitas zelaik zaseiuk, kaki pepe la, erotutanago gaur baina bueno pozik Ander zumeta zaudelako hemen plazer handia da nire lokura zurekin, ere konpartitzea. Atzoko yoga klaseek ez didate ezertarako balio izan zepena jopeson de amoreskematan, bueno tiraneskak eta Ander aste honetan, gai polemiko bat, igual interesgarria polemikoa baino. Eta ailaket elkarteak seguru drogatzeko karpak jartzeko zerbitzuak eskaintzearen inguruan galdetu nahi dizuet. Ezer uste duzue? Eskerrik asko amigas osamokon lokura bebesita bebeguin. Ai ama, vale. Bueno, Arrosalik melei batata dau. Fatal dau, Fatal da. Logureo. Ailaket. Ailaket eta... Barkatu, bai. Ailaket eta ailaketeko karpak. Zuk ez hautzazuz? Nik goatzen aleno parrandita da ateatzen itzanean, eramate zenu droga pixka kalkula bete izun zenba portzintoko zehazekan da. Bueno, ez dakit, baina ailaketen bidakiala, aparte de analizau, seguru drogatzeko edo ganoraz drogatzeko erramintxa geixan motzatzu ez. Bai, eta kontsumo arduratsu baten alde daude, oza, kontsumoa bai, baina beti ere arduratsua, orduan hemen debatea da, ia kontsumo bat arduratsua izan daitekeen. Claro, hemen debatera, eske kontu da.
Nik hilaketi buruz lehenengo zentzune banin, izan lagun batek esplikauztelako hilaketena bierrin, udetan batzuan egotega, juergetan, eta esan zen, da zeitxo zue, hori batzuan ikustogu ia drogi zemateraino dan, benetan, pentsan da bena kontsumitzen dugu esla, eta zenbataino dan beste zozer, emotoguz adibidez, bueno, ez dakit zerra mintxa dizen drogetako, baina drogetako, ez da nolako... Turuta. Garbixek, ez dakit zer. Eta hor, nire galderiz izan, ostra baina, karo, eta da, imaginetana dano galdetuko zuena, ostra baina, ordun hori zer da, laguntzeko, edo promobitzen dago, edo, eso, da hor debate bat sortzen da. Hoi da, nik azkenean ustera, porque azkenean, niatean nahi zenean, nik ikusi, jendia turulo iguala, 50 pertsona egin ez da zenbat aldizke, beste zehala dena odolakin, beste zeagin da. Ordu, aparte hortatik garbirkatu, osea... Garbitasun puntua bezala eukitzeko, no? Emate izkizue, zu bakarrikan ibiltzeko zuria, porque infekzioa ere aldea kontagia, no? Ja, es que da apur bat, como drogatu barbazara, porque fijo, drogatu barbazara, behintzat, egin zazu... Egisa da bai ez dutela irudikatzen pertsona bat, oza, imaginau, ni inosna drogau, ez dut irudikatzen nire buru, pertsona hori karpara joatere, aizu barkatu, emango didazu. Ez dut irudikatzen, txiuliru. Claro, orduan igual bai alda izen benetan, esaten da bela, bale, drogetan basa behintzet, ez da izule atrapau sida, ez dakit. Ja, bai. Ez dakit. Eske hor, pixka laguntza izue bat dena esplikatzen ze problema aldian egon eta hola, baina eske alaren ikustet ez da hola kontsumo responsable bat eukitzik. Ez da... Beti, kontsumitzezu horrek zozeguna emate izulako. Ja. Da hori azkenean tarde o temprano te ba gadar problemak ekarri izkizu. Ja, eske ze kontsumo da arduratxua, eske hori da galdera. Hori da gauza, nire esatizu, ni problemak euket, porque janditu grama dena, baina nik igual alde jan gramitoa, no? Ja. Ardoko bat alde gota, no? Baina ja, autoengainatzen aztezea. Bai. Eske gauza da, zuk dakasun gauza da, hori hartu gabe ezin dezula disfrutau, hori hartu gabe ez zaudela ondo. Hori hartu gabe... Ez ara lainor sentitzen. Ez, osea, utza sentitzezea, esatezu, ze hostia itean nik amen. No? Bai. Da hor da, problema. Osea, kontsumo responsable bat, zena ez zu lortu kontsumo responsableakin. Zu lortu nahizuna da, zure gorputzatik anea baditzia. Ja. Orduan ja ez da kontsumo responsable bat. Orduan ja zure responsabilidadiak zu izatia galtzen aizea. Orduan, niretzako ez dago kontsumo responsableik. Ja. Eta ados nahi. Baina eske, gero, jendeak esatu, baina nik kontrolatzeat. Eske, kontrolatzeat, bai, baina eske, gauza eztek zenbat kontsumitzeken, noiz kontsumitzeken, gauzaek hori berdezula, seguro egoteko, ondo pasatzeko. La pertsona batek drogatzia berdunian ondo pasatzeko, eske lo más bajo que hay. Lo más bajo que hay. Y lo más irresponsable también. Y lo más irresponsable también. Osea... Kontua da karpa hauek orduan, osea, gure zera, osea, emaitza da. Droga hauek, osea, Jesus karpa hauek ez diote inori min egiten, ez? En plan, hor daude, edonork erabili nahi baditu, erabili ditzake, ze gainera bakarrik ez dira karpak, osea, elkarte bat da, elkarte honek egiten ditu, pues, suposatzen dute, hori konsumo arduratsu baten edo drogen inguruko itzaldiak edo ezakit ematen dituzte, baina, bueno, ez dila karpak bakarrik. Bai, porque berez hemen jartzen du, drogen erabiltzaileen eskubidetan sinesten baduzu eta zure ingurunean arriskuen murrizketa sustatu nahi baduzu, leku egokia da. A ber, nire hemen bide bat ezabaltzatez, da, alde batetik, esatot, gauza bat, era bat, debekatzen bada, eta ez eskotzat hartzen bogu, batzutan, bakigu, nahitxe debekatu, igual-igualengo dala. Hombre, hori garbi dago. Eta orduan, premisa hortatik, igual-igualen bi bada, nahixaot, seguru haitxi. Orduan, hor alde hortatik ondo ikustot. Bai. Baina bestetik, nire burun debate bat sortzen da, esatot, berez eskinak heldu bier, punto horta, lortuko bagendu, mundo jupi baten igual, hori ez izate arazo, baina eski ez gabizu mundo jupi baten. Ez lo que hay, da kaina, oire bai, ailakere bai jartzea tokitan, que bakiela, que hay droga. Nik askotan ikusten nuen leno igual niuga zeago juten itzanean hor kampuan, askotan. Porque baki hor, que hay gente que se pone hasta el putísimo culo. Baki, O sea, ez diala egoten toki batzutan que, sin más, ¿no? O sea, puntu fuertetan bezala egotea, donde drogas como izan tokitan da bezala. Orduan azkenean, es que inevitabilia da, o sea... Ja. Egoera da... Es una cosa gainak erostak ikustezu.
egoera Gero da... ez dakit ikuste zure gai nola jendia nola aldatzen dan, horregatik bakarrikan, eta nahi pena emate, osea, nik ikuste ditut ezagun asko dena jodita daudela esate jo, Claro, nire esate, bai, nire gasino, nire esate zen nire nire, bai. Es que jodiu iteizu, tío. Zuk Ja, esate bai. jozu da, ikuste jozu kanpotikan da, jodiu iteizu. Ja. Que no te haga caso. Porque zu beretzako onena nahezu, Bai, karo. pero es que no lo ve. No lo ve. Eta adibidez, zure entornu, momentu hontan, errestasunek emototuz, Osa, dinot, claro, askotan igual, imaginau, nik ez ziotenan alkoholik, imaginau, eta nire lagunek ez teuki alkohola zarazoik, baina, poteora urte handi, ez dakit zer, eta karo, niri igual entorno hori momentu hontan, arrotza itxate. Baina esko, nire bai pixkat manejaten, berde, osea, ni lagunak egin gehatzen naiz, jutega batzutan afaltzea dagoela, baina eske, gero nire bai bakit nun ibili, ez da? Vale. Osea, nik bakit X ordutatik aurrea jene, zoiekin gauko, osea, nik gaueko 11etan kale ateatzea da, ez dakat, ez erraportatzeko. Orduan, etxea jutena ez ere afaldu genuen da, hauek, ez da, ateako zen parranda hola, o baino, bakitela konpaginatzen noiz aldeten neon behaiekin da, noiz ez, gero ere bai igual norbaiten urtia dianean da, kriston, zelera berduenean nire bakit horrea. Oain goz, bintzat, Ez zaizula komeni. hoi da, enaiz horren fuerte sentitzen como Bai. pa meterme ahí en la boca del lobo. Vale. Bai. Zarratin gau barra Bai, eta Arrosali. jarraitxen gau. Bai. Eta gaia harremanena. Harremanak. Bai. Zer diogu? Zer diozu? Vale, bueno, bueltauka bigarren parte honta, eta aitzi lehen harremani buruzko Hori galdera da. bat izan nahi. Vale. Batetik galetu nahi nizun, ia, arazo hau daukan izan duen pertsona moduan, zein uste duzu dela inguruaren papera. Osea, inguruak nola tratatu beharko luke, zure iritziz, alako arazo bat duen pertsona bat. Porque askotan, gertuan alako pertsona bat izaten dugunean, ez dakigu zer egin, ez dakigu nola lagundu. Nik esango dut argi eta garbi, batetik zu ere drogatzen bazara lagun moduan, lehenengo eta behin, ez eskaini, osea, ari naiz, benetan arazoak dituen adikzio heavy bat. Osea, ez da larun batero kokaina Ez. sartzen duzula, ez. Arazoa. Arazoa. Bai. Nik nire partetikan, porque jende asko galdu dit, honetaz, Bai. bakarrikan ustia da. Vale. Bakarrik izti? Bakarrik. Hori oso Osea, gatxada, Bagit, norbeantzako, osea, lagunantzako ere bai, behantzako ere txarra dala. Baina eska, azkenean, ni zurekin baldin nago da, zu, si estás de putísimo culo. Laguntzea dakatzen modu bakarra da, que tú mismo lo veas con tus ojos. Osea, bakarrik hau nola izan gatzen, azkenean bestela zure lagunara sufritzen idea. Osea, ez da zuk zure bura egite osuna bakarrikan. Nire esatezu, ni pertsona bat oso gaizki ikustetenean da, benetan maite ban baio sufriu iteet. Da, orduan, hori ez ikusteko nire aparta hon berdet. Osea, zu honi naiz. Orduan aparta hau, ostia, momentu bat iritsi, ostia, bakarrikan niok. Zeitea atuen. Zuki Nei gerrizu esatu- gatu bai. zinela. Nei, osea, rekaidan oso garbi jarri zizkien, gauzak, arrebak me jode hablar, antzen, que no quería saber nada de mí, lagunare bai, pasaban de mí, baina aurreotik hande bai, ni ingresa baino lehen hori batzen, naiz, igual jartzen nun, baten bat zozeartzea gola da, tenía que mover tierra de aire, azkenen bakarrekan juten nintzen zozeartzea, eskotan da gero, gehatze ginen, o lo que sea. Baina, egontzan puntu batian aurrek urtean gola esan ziena, eske azkenean potrotaino bukatze denean. Porque lotza pasatze zuen, porque, claro, ni nintzen konsumiu da hortxak geldik, kristonan muntatzen azten, nintzen da buliaga hostia egiten. Ja. Da, claro, nik usteet, jende asko galdetuit, galdera hau, a ber, zer da noni nada. Nunca azkenean ni zure gana juntan laguntza berdezu esatia, esango dek bestia hilok, nire Ja. puta marren, jo. Ez da, hola. Nik usteet, isil-isilikan, bakarrikan ustiakin bakarrikan, nire kaso momentzat, Bai, zure kasu. Rekaia eukin unian iritsi zan momentuan, bakarrikan ikusi nintzala amare bai etxetikan botazin egun batean da. Justu gau igualean bueltatzen utzizin lagun bateatik hande bai. Baina ikusi nintzan momentu batean, que esan, hostia, eske mobila hartu, da bai, ez da gizien bat kontaktu, baina eske ez da gatzeinei deitu. Qué fuerte. Osea, este está cabreado conmigo, este también, osea, azkenean, nik puntu horretan, egun horretan, goatzen naiz, ikusi nunian, que no tenía nada ni nadie, justu, Jo. initzan, Hor arte. Ja. bai, klik. Baina eske gogorra da,
bai, lagundontzako, porque nik esatizu, osea, eskenean, porque jende asko da, te pilua di joazena batea hola, baino, benetan maite balma jozu, utzi jozu, bea bakarrikan hostia jotzen. Que se pegue la hostia y que se dé cuenta. Porque es que bestela horra alboan balde más zaude, da, aceptatze balma jozu iten nahi dana, Validatu egiten duzu, bai. bai, eta behar incluso laguntzen naizea. Bai. Incluso laguntzen naizea. Naiz eta ez esan naizu utzi hau egiteari, Hoi da. berarekin egote hutsak ja Bai. validatzen du egiten ari Hoi dena. da, Naiz hoi eta da. zuk ez jarri horrela, Que sudurrean, nahi sabes? Leno askotan, osea, ni ateatzen nitzanean, ni droga kendu itezien poltsikotika. Azkenean ni guatzen naiz, ba, 3 poltza diferentekin atea der nula. Porque es que, hortikan, bai, ez atezien, kendu ya da, gero emango da togola. Baina, puntu hortaino, no? Osea, que sartu inbertzala, Bai. gogor, ez dela asuntoa da. I hori utzi zazu, tal, Txarra da, hau, lo otro. gaizkingo izu. Ez, osea, hay que entrar A saco. a saco. Osea, ez da tema erresa, ez da tema alasa, osea, ez da tonteria. Osea, horren momentu batetik baita, tik, o puedes ir al otro barrio o muerto. Osea, zure bezala. harremanetan, lazo danak apurtutzu zen. Puntu askotan, bai. Ni rekaia eukin unean, bakarrik gau nintzen. Osea, bakarrik gau nintzen. Ez ama, ez arreba, ez lagunak, osea, esate gizutena. Ni amak etxetik bializin momentuan, bueno, biali, ni junitzen da, gero etzin, atia irikitzen, gero gau jan, utzi zin sartzen dago dena, baino, hartu non mobila, eta hola xe honitzen banku batean negarrez, kontaktuak behitzen, WhatsAppian aberseinekin nahi nintzen hitzeten da, Eskatzeko. ia denak erantzun gabe. Osea, nik idatzita eta erantzun gabe. Gero suerte euken nun, lagun bat pasazala beren eskakin, eta ikusi zen dena joduta hor banku batean negarrez, ni bakaren motxila batekin, azeiteek da. Iba, hau, ostia, ba, amai deitu zion, behak, esplikatu zion dena, justu goatzen ez da, hori zantzan azken egun kontsumo eukinuna, ategorrieta sartu baino lehenu. Porque ni ategorrietatik handeitzean zaineon, porque hilabete bat espulsa bentzien, nenetik ategorrieta jun baino lehenu. Ez zantzan, nahi deitu baino azte bete lehenu, azte horretan enun kontsumo. Pero porque ikusi non que, hostia, que no tengo Ja. nada. Bakarrik. No tengo nada, no tengo nadie, no tengo dinero, no tengo dónde dormir, no tengo con quién estar, no tengo nada. ¿Qué hago yo con esto? Ja. Momento horretan 23 urte neskan. Yo con 23 años así, tío, no jodas. Baina eske ikusin berdezu, Da zuga azkenean izurekin zugazion, da zurekin gatzen nahi baldin banaiz, estoy como consentiéndote. Da, bai, etxean ere bai, osea, ama ere bai, asko ere bai, behen semiak inda problema azkenean ere bai, gura zure konsenti guite, Nei nire ama konsenti guite, zin leheno. Ez que ez da Behar bai kontura, osea, porque es que ama atentzako beti zen, osea, bere txikilla. Ja. Eta por muy mal que estés, Eta ez zaio gustatuko, baina zer egingo du berak. Ez, ba, eske, nahi ikustez, etxetik hanbiali berri izan zen. limiteak karri. Bai. Zaila eske izango azkenean- zitzaion berari ere bai, Bai, limite bai, horiek jartzea, por Bai, supuestísimo. Baina eske behar askoa izan sufritzen. Claro. Azkenean da, obea, oni. Osea, nerekin etortzea, nik aurretik ganera mateot, obea ateatzea ekuaziotik da salba hoitea. Hori da. Ni bakarrik juten naiz. Hori da. Karo, niri amendanin sortzeten du da, eta baukezu entorno bat, danak edo hirulau zurantzera bizela, ze momentotan gatzeza bakarrik. Osea, hor retroalimentazioik hor jarraitzen dago, osea, ez Bai, dakit. baina, kea, beti jute zaizu. Eskutik. Bai. Osea, beti da hau puntu bat, Alde zu oso aski egon, baina nire esatizut, aldituzula kristona liau. Hor bai gehatzen zela bakarrik. Eta ze momentutan, bueno, hor esan duzu, Malaga Malagara. izan zen lehenengo laguntza? Bai. Edo lehenengo eskapea? Bai. Eta zelaku da kontau lehenengo gune, zelaku izan, Bai. zer? Osea, ni area jun nintzanean, ni garbinekan, area jun bernula, porque hemen Hernanineo bategorrietan lehenengo fasi aldala akogida, garbine, oida behatziterritatik bosteta eta gero zure etxagut, osea. Eske... Ni garbinekan, enekan fuerza de voluntaria, osea, por mucho que igual te apoyen o tal, o no sé, ni caldengo, ¿no? O sea, Contacto cero. Nire mobilakin, Ja. como si tengo que ir a Bilbao a conseguir Bai, algo, bai, jun bai, nintzen. Ni garbinekin, tengo que ir de aquí a 1000 kilómetros, sin móvil, sin cartera, o sea, incomunicado de todo, Oso ondo, Ander. eta hori garbinekan.
lehenengo eguna, nik batzen, nik gaztakin ezin dut. Bai. Gaztakin ezin dut. Vale. Ni ehan da sartu nintzen, da esan ziren, kuartuan, 24 ordu, eta faia hilo ziren hamburguesa gaztakin, batzen naiz. Jetxin nintzen, zukaldea, que no puedo con el queso, tal. ¿Y qué quieres que haga? No sé, ¿hay algo de fruta o algo? No, no sé qué. Joder, utzin un hor, negarrez, Ai, un cariño. hostia sartu nauk, a 1000 kilómetros. Buah, chaval. Baina Zure holako ingurua galdu berri ere bai, porque hori ere gogorra da, osea, zuz Euskal Herretik zoaz, Malagaraino, zure lagunak familia atzean utzita gainera, haiekin harremana, gaizki, komatxon bai. artean, bukatuta. Zoaz, Malagaraino, inkomunikatuta, zure burua egongo zen buelta eta buelta eta Bai. bueltaka, eta gainerako la movida de atra behar naiz honetatik. Bai, Osea, Eta 24 ordu ez hori dut oso zen gogorra kasekin, izan behar zuzu zen. bakarrik. Bai, ahorita zigoan. Mitzatan telebistaren ekan, ahorita zigoan. Eta, da gero zer, o? Estaban como bloqueados. Gero zan, eguna esan, goizetan esnatze ginean, gozaltze genuen, emate genuen buelta batan mezkitilla zan, herria. Vale. Buelta bat emate genuen maleko jantzeko batetikan. Osea, itxasuan Bai. albotikan, hola, polita. Bueltatze ginean gero genekan tipo deporte obligatorio, pista de padel bat zegoen, gimnasioa, pixkat. Txoruan egite genuen, hortik. Eta fiziko kita, o indartzo sentitzen. Que va, estaba hecho mierda. Bibazueken Baina- entzun nuen, izan zenituela, tipo, ekilibrioak galdu, eta alako osea, movida. nik batzen naiz, gendikan indikan, nire batzutan egon ibiltzeko, zuzen ibiltzeko kriston problemak. Jaja. Crossfiten hasi nintzen nian, nire hasiran kriston temblekiak, osea, bai, eta begira hola pixkat distorsionauta, da, bastante tokauta, tripetatik handa gaski, osea, hori, Mhm. Osa, Baina lehenengo ondo, baina- egunek, imaginetan nahi izango zile hor, horribli. una puta mierda, si, hastian behin pintxazo bat emate zien tembloriantzako. Kriston tembloriakin egon. Si, Wow. ezin nintzen, inkluso goatzen egin handikan buelta da gero Hernanin bere garean, bai, ezin nun ura zerbiu. Mitiko bateatzea izuela ura, Bai. lauen artean bateateko, ezin nun zerbitu. Mhm. Osea, ez da, gauza da hola, niko lanekan, osea, unit ez itzaiten eskumuturra. Unit da, gehiago konzentratze zinean, hortako aukerro, Jo, oindikan. Handena, zurbaldetik handena, boa. Mhm. Han oso gaxi, malagan, bizton medikauta batzen naiz. Eta hoxe, gero genekan deporte obligatorio, gero terapia, hor, barruan, alo urbanizazioan ingresauta duena bezala, gero bazkaldu, eta gero arratzaldean, ambulatoriotikan bezala zetoztinak dena batea berriza grupua, eta gero tipo kolokio bat bezala, me acuerdo que teníamos que ver una película obligatoria todos los días también, Oi ba. eni psikologeatzen izan da, atzetik monitorea, En serio? Vete a limpiarte la cara, tal, no sé qué. Ostras. Eta gero ja arratzaldean badenbora librea bezala, eta gero afaldu, eta gero gatzen naiz pixkat karteta o jo usten mesa gola jolaste ginean, Mhm. eta hola egunero. Da lagun handi sekitzen duzen. Ni batzen naiz, que niarea sartu nintzen nian indikan, ni puta idea erdera Nola? zitzaitea taz. Ai, ama! Enikan ni puta idea, osea, ni Onena. kriston kaserua izan naiz beti. Vale. Hondikan nire segitzai, kriston bomba botatzen dituen. Vale. Han andaluz tartian ikusten nintzen, oiparria botatzen zituen, kabroia, txabal. Porque Normal. nik ez dakit la moto o el moto, ez buah, dakit diferentziatzen. Kriston, Buah. soy la hostia pa eso. Eta bereziki, Itzela. la moto y el moto, jende askori pasatzen zaio, Bai. ez dakiela esaten. Ze, o amaitzen dine jenti pentsan dau maskulino Claro, ala. claro. Bai, bai, da, la sartén o el sartén. Claro. Ah, Itzela. Itzela. unas Bueno. risas allí. Bueno, Claro, baina jendeak barreratzu ondo atako pasako zenduzen. zuen zurekin. Bai, Jo. sí. Angero, o sea, dentro de lo malo ondo egon nintzen. Bai. Con las cosas que tienes así baino. Bastante ondo. Gero ja Donostira buelta unitzanean, que esan la seguimientua. Eta gurasuk eta bizitxetan joatzu zen? Oslan, alza. Ez, nekan azte azkenetan llamada bat. Dagoatzen naiz, bisita itea bertzuen, zera azte buru batean da, imagina, osea, bisita itea Malagaino. Malagaraino. Zarautzetik an. Osea, mira que seguimiento, osea, parte hortatik, osea, ni nere amae, le camelo, chaval. Mhm. Osea, sako maiteo, osea, nola etorriko, osea, bisita itea bakarrikan, 1000 kilometrota. Azkenean, deitu ziren nere terapeutak esan zion venir, y que está bien que bueltan eramateko. La Mhm. puta madre, 1000 etegola egon nintzen, hor ingresauta. Que bien. Mhm. Eta ama, posik. Ba, oso gustoa, oso gustoa. Gero, hor dia, guatzen ez, segimientuan nekanean Donostin esan ziren. O pixututela batea, bizitzea, konpainero batekin,
edo zarautzetik kanpo familiaren bat baldin bakazu, zuriak kogitzeko gola, eta gero grupota etortzeko da gola, ondo. Da osabana eta junitzan, urni eta baserrira, baina hor gauza esan egun osoa pasatzen nula baserrian bakarrikan, porque, claro, osabat lana izeba lana, lehenguzoak lana. Egun puta osoa bakarrikan da juten itzan bostetatik zazpita, grupoa, terapia, zebat donostira, eta gero buelta hau. Haenekan mobila, ezin nun telebista ikusi, ezin nun musika entzun. Telebista ikusi bez? Igual lau pakete erretzen ditun, tabakoanak. Mandalak pintatzen da irakurtzen. Esa sería yo, mandalas y tabaco. Baina, que terminé loco, mandala Bai. puta gitiataz. Jo. Osea, Eta... hori bakarrik alnunin. Osea, irakurri, mandala pintado da paseau. Tabako Ezin nun- estotzuen kendu. Ez, horrez. Gero ja beste Hernanin o Lasaun da hola gehiago kontrolatzen zuen tabako kontua. Azkenean iritsi zen puntu batea, horren beste banzia nekanke hori utzi da Hernanin hasi nintzen. Hernanin proiektu hombren, vale, proiektu hombren, vale. Bai. Ahora azkenean jende gehiago gintzaude, ¿sabes? Ez zaude baserrian zubakarrikan, Ja. osua. Mandalak da irakurtzen, osea... Loko neola hor. Eta erranin gainera da, juteza baina gero etxa buelteaza, ez? Bai, hor akogidan, sartu nintzen, Bai. baina nik ja hor, hasieran enekan fuerza de voluntad de hoy, ja lortu nu, osea, ja pixkat, lo que se dice el mono, ja Bai. moztutan ekan Bai. bastante, ordon ja horra sinitzen, de bai, goizeko behatziterriatik bosteta, eta teatzean crossfita sinitzen juten arrebakin batea, arreba parte horretik asko lagundoi deporte munduak indaula, porque ni moantxe bertan deporte gabe oso mutiltza naiz. Ikusgan horrekun Ba. azpiazoa sarri jasotzen behar izarela. Bai, Ojo! Ojo! Indarra, baina teknika... Igual hemen daukagu Hurrengo promesi. Promesa bat, Ba, bai, hombre, behitxu Cositas. arrebide, hombre. Ojo, altura behintzat badaukazu, Bai, Jesus. jo, altura, gorako joer harria. Ja, egia Ja, da. hori gisa. Ja, baino beso luzeagoak, Bai, bai? hori bai. Nola inguratzeko. Hori edo? bai, jo, esan zin, Osea, normalean lehenengo gunean daula jutean ean, que no levantando bastante ondo. Hiru aldiz unez. Justu, larun batetan bezala juten itzan, baina, claro, azkenengo junitan kriston ostia mantzen bizkarrian. Claro. Vale, eta fasik eurek zelan dizeazki? Ze prozesu da? Desintoxikazio fase eta zari gara. Hori da. Vale. Vale, hori izatea dao akogida fase bat, gero komunidadia, eta gero reinserzioa. Akogidan da, sartzezea behatziterritatin, da arratzaldeko bostetan atatzezea, azkenean eguna hor pasatzezu, a modo ambulatorio azkenean, no? Bai. Hori izatea 3 bostila, eta tartia nola, pixkat. Zu garbitzeko ere bai pixkat estabilizatzeko, porque, claro, zu sartzezea momentuan bastante tururutu, sartzezea. Bai. Gero pasatzezea komunidade faseak, komunidadea 12 hilabete urte bete izatea, gutxi gora bera. Hor ja, hor itezulo, hor afaltzezu, hor aloetxiazuk mantentzezu zutik, no? Porque sektore diferentia daude, tanto limpieza, cocina, mantenimiento, hor duntena zuk itezu. Gero ja dao, azkenengoa reinserzioa. Geni guantxe hortan reinserzioa nao, horri izatea, baia pixka ba, zure mobilak intzaude, porque komunidadean mobil gabe zaudek, zure karteragin, zure dirua manejatzen aztezea, ja ba, lanak bilatzen aztezea. Osa, izango litzake gizarteratzen. Hoi da, gizarteratzea. Bai. Bani hoen txertan hoen dela bihaztea zinitzen lanian, eta horregin guztua, baina, klaro, hain reinserzioan eba 3 fase daude. Dau, fase A, kedala egunero grupota jun, eguneroan afaldu da loin, egunero, Vale. gero ni hor nago, engoz, gero dago, fase B, unberko nula, astelen eta ostegunetan kehai grupo, terapia, Vale. horien, afaldu da, lota, eta gero ja, fase C, izango zela azkenengoa, ba, terapeutak itzite izunean hola beregan ajunda, txarla bat eukitzea bezala, kolokioa, daitze Aha. guk. Eta gero ja gradu hau itezea. Vale. Gradu hau? Bai, titulu Eta bat hori kapelititan erotozu? Ba, tampoco te creas. Bai, eta Vale. eta. Hortxe. Atzenengo galderatxoa eta Bai, maizik por doia. Dios. Sentidu izezu inguruk epaitxu izaitxule o... Ez dakit, de repente olako zentro bat ajutarren, o... Sentidu izezu Gehitu dezaket hemen beste gauza bat? gehitu? Uste dut badagoela kriston aurre iritzia, alako Bai. zentroetara joatearen inguruan, ze estigma izaten da zentro hauetan egoten direla, pues mitiko aurreritzi jonkien inguruan. Bai. Osea, jonkiak, lanik gabekoak, tal, Eta super apunten digu. kriminalizatzen ere Bai. pertsona hauek, super legitimoa dela,
existitzea, esan nahi dut, badaude, eta onartu behar dira, baina ez daudela bakarrik, osea, ez dakite, egoera askotako eta diferentetako pertsonak daude, eta bakoitza leku batetakoa, eta... Bai. Eta edon hori algakola pasau, eta, osea, soluzioi pintzi dala, aldan onena, eta nino bentzet mirestotena. Ezin dezu imagina ze pertsona muta duenen. Ja. Osea, nik nekan estigmarea oso diferentia zan horrela sartu arte. Bai. Ni sartu nintzanean, eska, ¿dónde cojones voy a un loquero? Tal. Hori da, loquero, tal... Bai, baina gero, que son personas normales como tú, que nik esaten un sinina o kokerrena, ni. Bai, eso baino, osea, que jende normala da, hola, eukituna arazua, igual ez horren grabiak bakarrikan, kontsumo minimoatekin, bere bizitza osua, zea jo a la mierda, pixkat estrukturatzea. Ezkenean nik uste proiektu hombre neoteko ez dezula drogak inaukior problema bakarrikan. Con que tengan la vida un poco desordenada, bakazu, juti, ahora ezkenean erakuste izuena da, zuk zure burua ezagutzen da, zuk zure emozioa kontrolatzen. Gehien bat izatea droga asuntuakin, baino drogatzeia emozionalmente ez gaudelako ondo. Orduan, emozio horiek tapatzeko bezala droga huitegea. Nik nire partetik ez naiz juzgauta bezala sentiu, inkluso apoia hoin dia. Asko postena, Ander. Nik uste zarautz osua dakila, nune hona izen, da, beti kaletegan ikustien bakoitzean, denbora asko ikusi, hombre, xumeta, hemos usado de tal, no sé qué. Ze ondo, asko posten naiz. Bai. Aparto horretira era, baina momentu batean esaten, hostia, ni igual guain zarautza bulta, jendeak ze pentsauko. Ja. Baina, ke ba. Ze ondo. Guk apoieta zaitxugu. Ze ondo, bai. Eta oroar, ulertzen dugu, alako situazioak daudela, eta ez ditugula kriminalizatu behar, osea. Alrebez. Alrebez, ez que... Babestu egin behar ditugu, eta ulertu behar dugu, bizitzaren parte dela. Babestu, ulertu, lagundu, empatizau, aldanik eta, ez dakit aldanik eta geixenein, askotan ez dela erretza inguruantzat laguntzi. Ezagu hori be. Askotan ez da gizien lagundu. Baina, bueno, behintzet epaitxu ez, behintzet. Eta bultzatu bez. Bai. Mezuren bat eman nahiko zenioke egoera honetan dagoen baten bati? San esan un bezala, bioazueken esan un bezala laguntza eskatzia. Azkenean, zu momentu batean iriztan nuazak ez da satozioa, como que gauza pilo askazula ezin dezula denakin, laguntza eskau. Inorrez da gutxi jo laguntza eskatzea, porque en un momento batean esaten un, ni se hostia eskauko laguntza, si soy el puto amo. Yo puedo con todo, o sea, ni laguntza eskatzea es porque soy un pringadillo. Ez da hola. Inorrek ezin du denakin. Orduan laguntza eskau, da inorrez da hola bakarrik, beti egongo la familiaren bat, hola. O sea, segun ze eskatzeko, porque igual puntu batean zaude, que no quieren saber nada de ti, baina igual laguntza eskatzez un momentuan bai egongo jala. Laguntza bateko. Ta telefonoa... Barka, bukau. Nire kasuan mentzat, laguntza eskatzeko hortxe egon ziala. Igual beste gauza batzutako ez, baina laguntza emateko beti egon dira hortxe. Telefonoa deitu eta hemen Euskal Herri batean nora jo genezake, edo? Igual ez dakizu, Osea... A ver, hemen nik uste normalena daudena Gipuzko aldetikan, Proiektu Hombre Hernanikoa. Vale. Eta Proiektu Hombre Ategorrieta. Vale. Dala linea intensiba hernanikoa eta linea tradizionala. Ategorrietakoa. Normalean, familian apoiua da, baldin bakazu normalean hernani neoteze, baina ja, puntu batean bakarrik antzaudena bezala, lasaba abiatzei zuen. Ere kasuan, intensiban hasi nintzen, baina por la recaídas y por talas historias tradizionalea bializien. Vale. Bueno, meso hau bialdute, dana kontaute, Ander guztera goza. Bai, oso ondo. Jo, ni momento bat zan egona, sufritzen, baina, oza, ez txarreta, zure ibilbide entzuen da zaten, jo, asko postena baina ondo zau ezelako. Oza, zentzu hortan. Eta eskerrik asko zure bihotza irekitzeagatik, eta alako egoera bat kontatzeagatik, ze ez da erreza izan, ez da erraza izaten ari, eta eskerrik asko ze, bueno, osea, oso importantea da, alako bizipen bat entzuteare, bai. Eta hau pasu? Bai. Hau ba? Eta honaz ja berez bakarrik gatzako entzularen galdera. Entzularen galdera, ahora de repente entzularen galdera, que no pinta nada. Es que... Bueltan gatoz entzularen galderarekin. Entzulearen galdera. Bueno, bueltan ga, eta orain entzularen galdera entzungo dugu, kasu hontan Amaiak bidali digula. Zein da Amaia? Amaia papaya. Amaia papaya. Kaixo, zen aixo dezu. Zure lagunek zure pentsamendua irakurri alizatia, edo zure interneteko estrela ikustia.
Bueno, Amaia, eskerrik asko galderi gaitxik, eta Ander, zedaukezu erantzuteko? Ander dago flipatzen, digo, ¿qué acaba de hacer esto? Es que Ya, se ya. pone ikusi dugula bideoa. Bai. Vale. Estaba como... Es que gaina, kriston aktrizega, oza, Claro. guk eitxo en plan, kaixo bai, no sé qué, eta Bai, beste que zer. como si Gero nada, inizilen nire ipintxo- flipatzen. Bai. Vale, hori. Amaiaren galdera. Zera dauzu zure lagunek zure pentsamenduak irakurtzeko almena izan, edo zure interneteko historia Bizitza osoko interneteko historiala, edo bizitza osoko pentsamentu danak. Historia aldena. Sin duda, porque nire pentsamentuak... Edo ze. Vale. Vale. Listo? Pues ya está erantzun Pues da zu. ya está. Nik igual historiala, bai. Bai. Es que pentsamentu Porque zabala bai. nik uste, porque Ja. pentsamenduan historialera Claro, dakazu. claro. Orduan dakazu Qué tío más historiala inteligente. más cosas. Claro, Inteligente. Hombre, inteligente. Eraitzizu? Nik behitu, pentsatu dut, nire movidak, ia, a ber, baten bat erotzen den, alguna vez, eta digo, askotan, esan nahi diot lagun bati, ekaborri bat dela, pues esan beharrean, que lo escuche. Ja, No, baina, osea, ja, baina, ostras. Tramite hori ez egiteko, pues listo, berak badaki. Listo, vale, bueno, que Bueno, si aitzi, atrebizazu. Bueno. Si justamente da kontrakoagatik, por no decir. Ja, baina, ostras, pentseu esun dana jakitxi, gente. Bueno, gauza on asko pentsatzen ditut ere bai, Neupe bai. Bai. Vale. Bueno, eta besterik gabe, Ya está. listo, vale? Listo. Bukatu Opa. dugu Amaitxu. entrevista. Eskerrik asko etortzeagatik. Ez asko. Eskerrik asko, Ander, benetan. Oso gustora, oso interesanti. Zabaldu izapillo bat, jopio bat eskertzen da. Nik ustot, gentiai interesaukakola atalau eta lagunduko da bela. Bai. Nahiot pentsau lagunduko da bela. Bai. Eta banaz Ez que ez daukatitzik, osea, sin palabras. Bai, eta Sin ez que palabras. inoz baino atal erreal hau ez, ez que hau da realidadi, hau da. Egu berbak gordin. Bai. Eta, osea, ez dakit, ez erreskutau barik. Uste dut, gauza askoz gehiagoren inguruan hitz egin genezakela, ze gai honek beste inbatarako eman dezake. Horrekin alde zuegon, bueno. Así que, igual 2.0 bat beste momenturen batean egin genezake. Egin genezake. Eta Vale. honaz, Kariz, jarraitzu, iruzkindu, jarraitzu Ander bebai, eta listo. Eta agur, Kariz. Agur!